Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much Bueno, lehenik eta behin nola daude makina hauek. Ondo nagore, Ondo, bikain, punto. Bikain. Gaurkoan beitu. Erostrato, Akenaton, Tutankamon, Barbara Streisand eta zentzura egin behar duguto. Dena pakete berean, sartzea posible delako, eta ez bauzu sinisten, adi orain aurrean dakaten Hernanian honek kontatuko dizunari. bai, Streisand efektuari buruz hitz egingo dugu, eta itzakia 20 urte bete dituela. Efektuak berak ez, Efektuak. baizik eta kontzeptuak. Orduan, zer gertatu zen, ez? Duela 20 urte, Barbara Streisandekin, efektuak haren izena izateko. Bueno, azteko Barbara Streisand, ze bakizu denak, jende guztia ez dela gu bezain zarrunoa. Baina ez da zarruna izan behar, gusto pixkat izan behar da Barbara Streisand Bueno, txilmafian abeslari joko balu, agian eta bai. aktorea apreziatzeko. Hori da, estatu batu harra, beslaria, aktorea, ez Bai. dakizen bat filmatan parte hartu duna, Eta zenbat pobrea. musika Pues pobrea ez. disko. Pobre, bai. Eta Wikipediaren arabera, 81 urte dituela. Bai, Asmatu du. bai, eta argazkin arabera ez. Ez ematen du ba. Pues Tutankamon. erdia igual. Ah. Kontua da, 2003an, Kenneth Alderman argazkilariak, airetik argazki bat egin ziola, Barbara Streisand aktore eta abeslariak, Kaliforniako kostaldean duen etxeari, etxetxo txiki Hori xumeari. zamaran, seguro, Bai. pisu arrun bazala, bai. Eta Streisandek pribatutasunerako eskubidea alegatuz, salaketa jarri zion Aldermani, eta argazkiak erretiratzeko eskatu zuen, eta $50 milioi ordaina. 50 milioi argazki baten truke, Bai, eskatu zituen. Ah, vale. Bai. Adelmanek argudiatu zuen, Kaliforniako kostaldean higadura dokumentatzeko egin zituela argazkiak, Ondo jokatuta. eta Streisanden salaketak ez zuen aurrera egin. Vale. Eta gainera, kontrako efektua lortu zuen. Argazki hura birala egin zen, interneten, gaur egun ere oso erraztopatu daiteke argazkia sarean, eta ikusten da, ez, luxuzko mantsio bat, Malibuko itsaslabarren gainean dagoela eraikia. 'Cause it's supposed to be this high all summer long. I never would have believed you if 3 years ago you told me I'd be here writing this song. But here I am, next to you. The sky is so blue in Malibu. Next to you in Malibu. Next to you. Baina Streisand andereak ez duen nahi, luxua edo aberatsa zela jendeak ikusteri nahi. Ez, beretxea, ez Ja. ikustea. Ja. Bera gainera, ez zuen legezkanpoko ezer egin. Hau da, problema da, Kalifornian ze lege dauden, edo zeuden, ez, eraikuntzak egiteko, ba hori, ez, Hori ba. itxaslabar baten gainean. Kontua da, horregatik, zerbait zentsuratu nahi eta kontrakoa lortzen denean, aurrez baino askoz gehiago zabaltzen denean, esaten dugula Streisand efektua gertatu dela, eta adibide asko daude, ez, adibidez Citizen Kane pelikularena, Orson Welles, bai, 1941 eta William Randolph Hearst, ezaguna, uste podcast honetan aurrezera aipatu izan dugu, bai, Pancho Villari buruzko, uste. Protagonistaren, Bai. zea, ez? Egiten duna. Bueno, egiten duna, ez dago berean oinarrituta. Kontua da, Ustez. ez dela aipatzen, Bai. eta baina neko garbia da. Evidentea. Eta orduan Hearst saiatu zen filmak aliketa edapen txikiena izan zetan, bera kontrolatzen zituen komunikabide mordotan aipamenik ere ez zuen egin,
ba hori, ez esan dugu bezala, Charles Fosterkin protagonistaren rola bere bizitzan oinarruta omen zegoelako. Eta Pues oize, seguro saiakera antua izan zala, eta, bueno, gila esan, denok ezagutzen dugun filma bada, oso ona. Oso ona, eta gainera, filma eta Hearst ja betirako lotuta geratu ziren, Hori da. bere aleginari esker. Eskerrik asko, Bai. Hearst. Bai, beste adibidez, berriagoa, 1989an, El libro negro de la justicia chilena argitaratu zuten, eta liburua kaleratu eta biharamunean konfiskatu egin zuten, eta orduan ale piratak eta fotokopian bidez izan zen urteko liburu irakurrienetakoa. Nacho Carreteroren Farina. Hori ezaguna egiten zego askori. 2015an atera zen liburua, baina 2017an gertatu zen Streisand efektua, ez? Eta izan zen Ogrobeko alkateoiak 2017an ez, 2018an. Bai. Epaitegi batek, Ogrobeko alkateoiak salatuta, epaitegi batek liburua baitzeko agindu zuen, eta gero erabakigu ze gertatu zen. Bai. Azkenian epaia bertan bera geratu zen handikan hilabete gutxitara, eta salmentak izugarri igo ziren, telesai bat egin zen. Eta behitu, ze gertatu zen, eta orain Feijóo Espainiako presidente izan edula. Bai, ez da, jate jakin batean bueltaka ibilita gero. Eta, bueno, beste kasu oso berria, izan da agian, zinemaldian estrenatu den No me llame ternera, ez? Bai, oraindik atzera bota nahi zuten, eta ez dakigu zenbat ikusiko den, estrenatzen denean plataforma ezagun horretan. Bai, baina kanpaina itzela. Bai, eta zinemaldiko sarrera bintzat, uste dut, salmentan jarri eta berela gortu zirela. Bai. Baina efektua berez asko zarragoa da, Barbara Streisand baino. Posible da. Bai, eta adibide ezagun zaharrena duela 3.300 urte inguru gertatu zen. Ostra, barduan bai. Egiptoko imperio berrian, baina esan behar du, ez zela berehalako efektua izan, ez? Aipatu ditugun adibidetan bezala. Denbora pixka behar izan zula. Bai, epeluzeko efektua izan zen. Eta, hasieran esan duzun bezala, protagonista Akenaton. Akenaton berez, Amenhotep laugarrena edo Amenofis laugarrena izan zen, 18. dinastiako 10. faraoia. Baina izen aldatu zuen, eta Akenaton izenez ezagunagoa da gaur egun, ba hori, izenaz gain asko gauza gehiago aldatu zitulako. Bueno, argitu behar da, bazpare, jende sarrunoa ez denari, ari garela faraoi batez, eta ez Pokemon batez. Hori da, bai. Vale. Eta guk ez genula personalki ezagutu. Hori da. Bai. Kontua da, Amon jainkoa nagusi zela, ez? Jainko zen... Jamon jainkoa? Jainkosa. Euskaraz hitz gutxi daude, generoa, ez? Bai. Pues jainkosa horietako bada. Ja. Jamon jainkosa. Amon. Orduan, Amonen gurtza debekatu zuen eta Aton jainkoaren gatik ordezkatu zuen, horregatik Akenaton hitza, izena, eta jainko bakarra zen gainera. Orduratez, politeistak ziren egiptoarrak, eta behin aldatzen hasita. Monoteismoa ezarri zuen, hortan aitzindari izan zen. Hiriburu ere, Tebasetik Aketatonera aldatu zuen, dena Atonekin. Dena Aton. Egun telelamarna zen orduan Aketaton, eta baita literatura mistikoa bultzatu zuen, eta bera ere idazle izan zen. Adibidez, Bibliako salmoetan bere himno handia obraren zatiak daude jasota. Biblia, bai. Ipuingile ere bazen, Bai. Ara. Eta gero arte munduan erabateko irautza ekarri zuen, eta badakigu nolakoa diren Egipto, ez? Antzinako Egiptoko obrak, ez oso hieratikoak, eta Akenatonen garaian oso arte berritzailea askoz errealistagoa sustatu zuen faraoiak. Hieratikoa bi aldiz aipatu dugu agian komeni azaltzea zer den hori. Geldi. Perfilez jarri, Egiptoarre bezala. Solemne. Hori da. Ez? Eta mugimenduri gabe. Sotil, dola, ja. Baina, esaten dutenez, hainbeste gauza egin zituen, baina kanpo politika albo batera utzi omen zuen, eta imperioko lurraldeak galdu zituen, Mitani, Siria, Palestina, eta horrek eragin omen zuen bere gainbehera. Ez dakigu
pixka bat albo batera utzi zituen, edo agian antiimperialista izan zitekeen. Faraoi dekolonial asko egon diren horietako bat, ez? Izango da. Hori da, bai. Baina, esan behar da, benetako arazoa ez zeukala kanpo politikan, baizik eta barruan. Akenatonek, azkenean Amonen tenpluen eta bertako kleroaren eragina etzen soilik erlijiosoa, garai hortan botere ekonomiko eta politiko handia zuten. Olain ez bezala. Hori da. Eta orduan, karo, boterea galdu zutenek, ordena zaharra berrezarri nahi zuten. Eta ez dakigu nola emaitu zen Akenatonen erregaldia, esaten dute agian Horemheb generalak, aurrerago faraoia ere izango zenak, estatu kolpe bat eman zuela. Kontua da, Tutankamon, hori bai. Ezagun bat, bai. Hori bai. Semea izan zela haren oinordekoa eta aur faraoiak, edo haren atzean benetako boterea zutenek, aitak egin zituen aldaketa guztiak bertan bera utzi zituela. Ze badakizu eta Tutankamon ez dela beti momia bat izan. Ez. Askotan Tutankamon erabiltzen da, hori ez, zaharraren sinonimo bezala, eta berez oso gazte 18 urte zituela hiltzen. Bai? Bai. Hala, Tutankamon. Eta berez ez zuen bere erregaldiak, edo faraioaldiak ez zuen nola garrantzi berezirik izan. Baina Garrantzi handia hartu du bere izan zelako ukitu gabe, lapurtu gabe, osorik topatu zuten faroi baten lehengo hilobia. Momiare bada? Bai, Edo bai. osnatu dut. Bueno, barkatu, momia ezin da esan. Ez, persona momifikatua. Hori da. Bai, hori da. Hori da. Bai, sarkofago, urrezko sarkofago horren barruan beste sarkofago badago, eta horren barruan dago matrioska egiptiarra. dago pertsona humano momifikatu hori. Eta orduan, Tutankamonek, ez, atzera egin eta bertan bera utzi zituen aldaketa guztiak, baina gainera, urrengo faraoiek, 19. dinastiakoek, ahalegin handia egin zuten Akenatonen arrastoa historiatik ezabatzeko. Orduan, faraoien zerrendatik ezabatu zuten, haren izena, artelanak suntsitu zituzten, gehienak baino zorionez ez guztiak. Ja. Orduan, faraoi berriek egin zuten izan zen Akenatonen Firefoxa ireki, nabigatzailearen historial guztia eta kukiak ezabatu, eta bazpare disko gorra bi aldiz formateatu. Bai. Jendeak ulertzeko modun. Hori da. Hori. Eta esan dugu gainera, efektua askoz geroago iritsi zela. Ez? Estreisen efektua. Zehazki 3.000 urte geroago. Eta da, arkeologo eta historialariak zerrendetan eta testuetan, ez? Ikusi zuten propio izen bat ezabatu nahi izan zutela, eta haien jakina piztu zuen. Jakina. Pues horrelakoa garelako. Azkenean estresan efektuaren atzean hori dago, ez? Morbua. Zehoz ezkutatu eta debekatu, orduan gogo handiagoa, ez? Claro, gurasok oso ondo dakigun bezala, zuk ez baduzu nahi zure seme alabek zerbait egitea, ez aiezu zer ez duten egin behar. Torri funtzionatzen du bikain. Eta orduan, salbatutako informazio apur hori zuku atera zioten, eta nola gainera, ez? Eta, beste faktore bada, ez, estresan efektuaz gain, eta jakin ez, horrez gain, erregeldea nahiko irautzailea eta interesgarria izan zela, ez, eta batez ere artelanak, ez, untxipenetik salbatutako artelanak eragin handia izan dute, Akenatonen garaia, ez, hori, ezaguna egiteko eta zabaltzeko, ez? Badaude, Akenatonen beraren eskulturak oso berezia dira, ia karikatureskoak ematen dute, ez? Bere fakzioak oso nabarmenak dira, alaben margolan bat ere gorde da, eta batez ere Nefertiti emaztearen bustoa. Bang, bang y al río, San Benito, una casa con piscina, un San Bernardo, otro cerdo, San Martín. Te lo pongo con martini, está muy guapa Nefertiti. En la mesa una bandeja tutti frutti, con tutti plen, que esto es gratis, tulipán. Veteranos de la vi, en verano llega el rookie, está dentro como Ricky, golpeando el saco como Rocky. Sin nada en el cuti está más cookie. Me pongo Curtis, esto va por ti, soy leyenda como Rakis. Como Rakim, poniendo arriba el ranking. Tutankamon ezagutzen dugu, eta Nefertiti ere bai. Ze guapa dago Nefertiti, busto horretan. Estilo se canta. Bai. Kontua da azkenean, beraz, saiatu ziren belaunaldi bat baino gehiago gainera bere arrasto ezabatzen, eta gaur egun bere izena
bere emaztearena eta semearena oso ezagunak dira. Fail Hori da. historiko bat. Bai, Eta fail batetik, bestera. beste batera. Saltotxo bat egingo dugu, Zenbat? 1000 urte. Gutxi bera. Zer da hori? Bai. Munduaren bizitzan. Eta kilometro gutxi batzuk ere bai, Efesora joango gera, Egiptotik, eta Kristo aurreko 375 uztailaren 21 zehazki. Kristo aurrekoa. Aro berriaz, ari Bai. zara? Kontua da, bai, ez dakit kalkulatzen Beyoncé aurreko zenbat Hori da, garrantzea. hortaz ari. Ez dut erreflejorik izan. Bueno, kontua da, Efeson Artemisaren tenploa zegola, ez? Antzinaroko 7 mirarietako bat. Eta egun hartan suntsitu zuen. Suntsitu zuten, nork ustez Erostrato izeneko artzaina izan zen, ez? Artzain batek errezun. Artzaina epaitu zuten behintzat, eta kondenatu zuten, ez, erruduntzat. Kontua da, Pertsiar errege Artajerjes hirugarrenak aginduta, torturapean lortu zutela krimenaren aitortza. Txeatu ala dana. Bai. Eta gainera, Erostratok esan omen zuen, Bai. bere helburua sute horrekin zela ospea nola edo ala, ez? Fama nola edo ala lortzea. Eta horregatik piztu zuen sua. Hala, hartzai honek zu eman omen zion temploari Instagramen jarratzaile gehiago lortzeko. Bai. Eta horregatik, erregeak berak emandako epaian, erruduna, ez? Ustezko erruduna, eriotzara kondenatzeaz gain, haren izena aipatzea ere galarazten zuen, eriotza zigorpean ere, Jo, bai. eta ospearen helburu hori betiko ukatzeko. Valerio Maximo erromatar idazleak ez zuen Erostrato izena aipatu, baina nik usteet iragarpena egin zuela nahiko zuzena. Iradoki. Bai. Esan zuen, gizon batek Dianaren Efesoko tenploari su ematea planeatu zuela jakin zen eta hala haren izena mundu osoan ezaguna izango zen eraikinik ederrena suntsitzeagatik. Bueno. Eta Teopongo Grezia historialariak ere zuteren berri jasoa zuen lehenago, eta gainera Erostrato aipatu zuen inolako beldurri gabe. Artajerje esanen zea, ez zuen oso ondo funtzionatu, ez? Hasieratik, maten dunez. Bai, orduan Valerio Maximoren profezia bete zen, eta lagozetara zabaldu zen Erostratoren izena, eta adibidez Victor Hugo, Anton Txehov, Lope de Vega, Unamuno, Jean-Paul Sartre, Gore Vidal... Tana Gore, irasusta barrena, hemen, podcastean zuzenean. Pues hori, luzea da, Erostratoren bere lanetan, aipatzen den zerrendan, nire abizena bezala. Miguel de Cervantesek ere, Don Quixote Mantxakoan bertan, jaso zuen Erostratorekin geratutakoa. Don Quixoten agertzen da? Bai. Ospea bilatzen zuelako, Anzturara kondenatu zutela, baina azkenean kontrakoa lortu zutela. Alegia. Estreixan jaio, baino, mende batzulenago, estreixan efektua azaltzen du Estreixan da, Erostrato efektua. Hainbeste aldiz historian aipatuta, ez? Bai. Ja. Eta Cervantesek artzainaren izena aipatzen du, baino erregearena ez da aipatu ere. Osea, borobil. Bai, eta zuk esaten dezuna, zergatik ez zaio esaten Erostrato efektua, ez? Ba, izena hartuta dagoelako. Ara. Bai. Zeruna tokatuko zitzaion, egizonari? Psikiatriaren eremuan, ospea edozein bidetatik bilatzeari, Erostrato konplexua esaten zaio. Bueno, nahi kontzekoa, ez? Bueno, bai, baino... Bueno, baina Erostrato efektuare izan ziteken adibidez torturapean edozein gauza asmatzeko kontua. Bueno, ordan ez aio dokatu honena.
erostatori. Ez. En fin. Kontua da, nik hori, bi kontu gurekin amaitu nahiko nuke, eta bat, esan bezala, ez zaitela ondo iruditzen efektu horrek Barbara Streisanen izena izatea. May be beautiful and yet what's too painful to remember, we simply choose to forget. So it's the laughter we will remember whenever we remember the way we were. Horrein jabetu naiz. Barbara bere buruari jarri zion, ora bera bezen txula zelako, edo... Ez Barbara hiruarekin zen jatorriz, baina gero abat kendu Zaten zion. honi karo, askoz. Barbara. Bai. Barbara. Kontua da, entzun dugun abesti eder honen zatiak esaten duela, oroimenak ederrak izan daitezke, baina hala ere gogoratzeko mingarria dena aztea erabakitzen dugu. Azkenean oroimen selektiboaren apologia egiten du, eta nik ere hori egin nahiko nuke Barbara Streisanekin, eta Malibuko etxearen ahaztu, eta beste gauza okerragoak agian. Zer? Adibidez, Israelgo gobernuarekiko beti oso jarrera zuritzailea izan duela. Streisan abiztena, bai esatu zula. Ze Streisantzen hasi zera, edo... Eta niretzat, ez dakit, edo gaztetan, edo txikitan, bere pelikula zarrak, eta ikusten nituenean, niretzat, Streisan efektua, edertasun kanonetan izan zuen efektua da, ez? Yeah. Txikitan tratu txarrak eman omen zizkion aita ordeak, eta bai fisikoak eta bai psikologikoak, eta itxusia zela esaten omen zion etengabe. Eta egia da, garbi dago, ez zituela edertasun estandarrak betetzen, ez? Bueno. Baina ikusten duzu diskoen azaletan, aldizkarietan, liburuen azaletan, itxusi egiten omen zuen ezaugarri berezi hori, ez? Batez ere sudurra, belarriak, asko nabarmentzen zituela. Ez zituen eskutatzen ez. Ez. Jolas ere. Eta ez direla itxusiak. Agian, ez? Pixka bat kanonetatik kanpo dagoen edertasuna da, baina Itxusia izatekotan gure begirea da. Bai, oso sudurra ederra zeukala iruditzen zait. Bueno. Bai, eta beste kontu bat, iruditzen zait arriskutsua dela Streisan efektua. Oso erosoa delako, sofan botata, klip batzuk egin, eta pentsatzea zentsuratu nahi duten hori, ez? Birala egiten lagundu dugula, eta horrela zentsuraren aurkako borrokan, ez? Ari garela, protagonista garela sentitzea, eta azkenean autokonplazentzian erortzea, ez? Eta hori, esatea, adibide batzu jarri ditugula gaur, baina Streisan efektua azkenean salbuespenak direla, zentsuraia beti ondo ateratzen delako. Eta horrezegatik hain zuzen ere, 2015-tik, 8 urtezia da, adibidez dako moztaldegea lasai antzian indarrean. Horri buruz ze badakizu, ezta? Zer ikasi genuen, bai. Beraz, pues, ez zentsuratu lagunak. Hobeto bizitzen data. Eta zuen sudurra handiak erakutsi. Boxe, bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.